Mikroak sartzuz ez dutxetan berdin ditu baina. Listo. Naiz irratian, bigarren kafea. Egun ondo izuela guztioi eta ongi etorri, bigarren kafera beltzez jantzita etorri gara dolu eguna delako guretzat. Atzo, inaute asteartita, asteartina bete edo aratuzte martitzena izan zen Euskal Herriko txoko askotan. Eta horrek esan nahi du, atzoko izan zela azken festa eguna. Bukatu dira inauteriak. Eskerrak kafe makina piztuta dagoen eta kafea prest dugun. Gaurko irratsaioa gogorra izango da. Animo ajearekin, bikote! Egun esan du eta eguzkia sartu da, izkutatu da eta mutu beharraren ardura, mamuen mundura, bueltatu da azkenean infernutik pasata, helduko da zerura, maite ditu kalamoa, espuelak eta txurra, maite ditu tarimara, igo aurreko dudak, erotzen da gauak jarritako amua irentsita, erortzen da ez pasaude bizitzari itxatxita, etxita, oietik jelkiezin da, begiak itxita, gainberaren irudia, iraganari eutxita, utzita, hausita, barrenean istiluak, nundaude behar direnean, Bai, dolu egunak dira, baina bestetik, gaur, otsaiak 14 da, badakizue, San Valentin eguna. Ui, amoire baldeu. Maite minduen eguna, maitasunaren eguna, edo bihotz formako oparien eguna. Eta egun oso ñoñoa den arren, guk gaur mota guztietako maitasunak aldarrikatu nahi ditugu. Bigarren kafean askotan aldarrikatu izan dugu maitasun mota ugariak daudela eta lagunen arteko ere izan daitekeela bikoteena bezain intimoa, iraunkorra eta ederra. Karol G eta Nicki Minajena bezala, adibidez, elkarrekin tusa abestia egin zuten eta uste du dantzan hasteko abesti aproposa dela. Esnatzeko ere bai gainera, gaurko gunez jaio zen Karol G, kolombiar abeslari eta konposatzaile. Hoy salió con su amiga, dice que pa' matar la tusa, que porque un hombre le pagó mal, está dura y abusa, se cansó de ser buena, ahora es ella quien los usa, que porque un hombre le pagó mal, ya no se le ve sentimental, dice que por otro más no llora, no, pero si le ponen la canción, le da una depresión tonta. Maitasun historio ederra da, Karol G eta Nicki Minajena, baino are ederragoa Euskal Herriak Anarirekin duena. Hori bai erromantikoa. Astelenean argitaratu zuen abeslariek bere kanta berria eta denak liluratuta utzi gaitu. Edo maitasun historio ederra da Anarik tristurarekin duena, badakizue askotan abestu izan duela giro goibel horretan eta orain tristuraren industria zigilupean argitaratu du azken lana. Otsaiaren 29an plazaratuko du Giza Zarata izeneko diskoa Paco Loko estudioan grabatua eta hauxe da aurrerapena. Kulparen kontra Ondamendi naturalak eta norberarenak Kokaina eta prozak arrastoak erreketan Egia esan abesti hau aproposagoa da Karol Giren hori baino, ez? Gaurko egun tristerako. Tira neskea, denetari behar dugu gaur egun honetan. Ezin dugu basaio guztia tristurari helduta egin. Bai, arrazoi, baina pentsa, alde batetik ajea eta bestetik Anarik eragiten duen nostalgia horrela ezin da. Gartxot, bota beste maitasun historio bat, ea bukletik ateratzen garen. Fernando Artolak bordarik literaturarekin zuen maitasuna historio konsideratu daiteke, bai, ez da? Sin dudari gabe.
Lan bat hartu behar dut. Gaurko egunez jaio zen Fernando Artola Sagartzazu Hondarribian. Izengoitiz Bordari, euskal idazlea izan zen. 1950 urtean egin zen ezagun El Diario Basko egunkarian kolaboratzaile gisa. Euskal gaiak lantzen hasi zelako. Garai hartan hasi zen Bordari izenarekin sinatzen. Eta kultura odolaren odolean daraman familia sortu zuen. Txomin Artola kantautorearen aita eta Urbil Artola musikariaren aitona izan zen Bordari. Fernando Artola 1983ko otsailaren 3 zendu zen. Eta haze maitasun historia Motxila 21 kideek elkarrekiko sentitzen dutena. Motxila 21 Down sindromearen Nafarroako elkarteko 14 gaztek osatutako rock taldeak prest ditu hurrengo kontzertuak. Como tú tenemos ojos, los nuestros quizá más limpios, por donde nadan los peces, que no se sienten distintos, y en las manos las caricias, que no quieren dormir nunca, para rodear el mundo, si se juntan con las tuyas. Motxila 21ek Ukrainaren eta Palestinaren aldeko kontzertu solidarioa eskiniko du larun batean, otsaiak 17 Totem Maretoan. Eta alboan izango dituzte Kutsi Romero, Enrique Villarreal El Drogas, Peio Reparaz, Brigi Duque, Oiana Fernández, Joli Pascualena eta Iker Huitzi, Conejo Eseberri, Marino Goñi, Aaron Romero, Mikel Barrenetxea eta Olaia Lamata. Bildutako diru guztia Txernobil elkartari eta UNRWA Palestinan egiten duen lanari bideratuko diote. Baina ez pentsa 2024an eskeniko duten kontzertu bakarra denik. Matkul jaialdean arituko baitira, ojo eda berondo esatituan, Pearl Jam, Dua Lipa, The Smashing Pumpkins, The Killers eta Bring Me The Horizonekin batera. Udara eta musika jaialdiak hori bai amodio historioa. Azkena Rock Festival, BBK Live, Zeit Fest, badatuz jaialdi handiak, baina aurretik Legorrege dator, Legorregako rege jaialdia martxoaren 23an izango da. Juhu! Can't compare to the strength of God. That's why every move I make, I pray that you guide my steps like a lamp unto my feet. Love me, me feel complete. Jah give my love and mercy, so no one can curse me. Musikazari garela, badakizue zeinek ez duten maitasun historio ederra. Rod Stewart eta Ed Sheeran musikariek. Ara. Rod Stewart musikari historikoari galdetu diote elkarrizketa batean ea nor izango den, historiarea pasako den gaur egungo musikaria. Abeslari bat deskribatzen hasi da Stewart, baina izena ez zuen topatzen. Eta kazetariak orduan esan dio, zer, Ed Sheeran eta zari zara? Eta Rod Stewartek esan du, Ed Sheeran behintzat? Ez, bere abestiak azteko modukoa direla. Hauts, bainatan txustegi entzumarko du Rod Stewartek. Ea ze pentsatzen duen. Gu beti galtzaien alde, beraz jardezagun Ed Sheeran abeslari britaniarraren abesti bat. Ez dakit 50 urte barru bere abestiak kantatu gote ditugu, baina gaur gorkoz, gustora kantatzen ditugu. Hala ere, Ed Sheeran galtzaile ere, bueno, baina... Osea, well. Rod Stewarten kontra bai. Creo que gogorarazi behar diazue Rod Stewart txertatuta duen txiste bat kontatu behar dizutan. Ez, mesez, sukaldekoa. Bai, arrozarena. Somebody like me, come on now, follow my lead. Horrela bai, beste aldarte badugu. Gaurko saio hori aurre egiteko pres gaude. Aztu austerre eguna, aztu dolu egunak goazen musikarekin gozatzera. Doinuetatik aratago tartean Patino Jazz Monger elkarrizketatu dut eta bere abesti kutxunak zein diren kontatuko dugu. Eta elkarrizketa akustikoa dugu gaur dagoeneko lagun ditugun Mugan taldeko kideak etorreko dira. Eta badakizue, galdera sonikoak, frikismo musikala eta sarraskia denetarik izango dugu. Eta Josune Pelez de Mendizabalek esan digu usoak izango ditugula izpide. Baina berarekin badakizue, agian ez gara animali ezariko. Txiri buelta! Zer eta inauteritako pasarte kuriosoren bat edo aipatu beharko diazue, ezta? Hain
tolosarrak izan da. Oi. Kontatuko dizkizugu, bai, aizu entzule, otxaiak 14 ditu gaur eta asteazkena da, bai, austerre eta gu hementxe, cuerpo eskombro esango luke Julen Goikoetxea lankideak. Baina, gora bihotzak ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete? Zuekin entzule zareten oiek, Gartxot Unzain Letona, egunon? Egunon, ekipo. Zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, egunon, Goiuri? Egunon. Eta izketan ari zaizuena, Uinigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 724 du, otxaiak 14, goizak 10 eta 20 minutu, gu hemen irurak, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Ilargi erraldoi bat, diztiratxua tristea. Ageri da pixkanaka etxe hilaren atzean. Troiako zaldi bat da, geldi ezinan area. Goizeko 10 eta 22 hementxe bigarren kafean, zuzenean naiz irratian eta guk maite duten tarteari heldu behar diogu saioro bezala, 724 maite duten txanda eta Gartxot Unzain Letonak kontatu beharko digu, zer duen maite? Ba, nik nasketa berezi bat proposatuko dut gaur zen, iruditzen zait, nire maite duta eta maite dut eza gauza berdina dira, ulertuko dira. Nola da posible? Ba, lehengo ostegunean trauma bat bilakatu den agin estrakzio bat izan nuen, bi izan ziren, eta jende guztiak esan dit aste honetan, ai, zen mina ez baino. Txin, segundo bat, Gartxot. Bai. Julen Goikoetxea horrego zentzuten ari zara, badakit 21 batean zugere dentistarenera joan behar duzula, beraz, itzali irratia, Bai, itzali. 3 minutu barru, bueltatu bigarren kafean zutera, baino 3 minutu hauetan, itzali irratia, edo jarri behintzat volumena baxu, eta gero bueltatu gurekin eguna pasatzera. Exactamente. Bueno, jakin dezala Julenek ere, nire kasua berezia izan zela, zen agin bat kendu ziaten, baina baita aurreko urtean, nola esaten da, endodontzia bat, egina zuen beste hortz bat ere bai, bueno, izan da, nire bizitzan pairatutako minik haundiena, ostegunetik daramat lo egin ezin da, baina era berean, maite dut ez hori litzake, sufritzen ari naizen minau, baina era berean badaukat bizipoz bat bezala, barruan laguntzen ari zaian ere mina kudeatzen, ez dakiz zergatik den, baina badaukat talka bat burua eta gorputzaren artean, eta normalean alderantziz izaten da. Barrutik pospozik nago, gauza askorengatik eta arrazoi asko ditut, baina eraberan mina insufriblea izaten ari da. Gauetan lo egin ez izate horrek gero badakizue egunean xisko inda uzten zaitula, eta ematen du amets batean zaudela. Ezagutu ditut ere nire bizitzan
ezagutu ez ditudan medikamentu asko, no sisilina, eta no, lotiltazeak, eta orduan, Droga goxoa. bai, aste hau oso berezia izaten ari da, eta orduan, ez dut maite mina, baino maite dut nola aterako naizen ave fenix baten gixan min honetatik, Wow. eta hemendi Juleni besarkada bat, gomendio batzuk emango dizkizut, baina benetan ze gogorra den aginetako mina hortzetakoa belarrira zabaltzen dena, eta zenba nervio dauden hor, Gartxot, esan duzu, ez duzula maite mina, baino maite duzu maite mina. Bai, baina hortzak ez. Eta hortzetako nervio alo guztiak, izton konexio pila daudela hor zerebroakin, animo Gartxot, hemendik animo handia Gartxot. Animo, Gartxot! Hipoteka bakardadea edo dena batera eta inoiz goiz eder bat mundu krudel. Tira mendik entxatean Gorkak esan digu egunon irukote animo ajearekin. Nire maite duta da, hilabete batean aste santua dela, eta nire urtek tako gutxi falta dela. Bai, hombre, Atzera kontaketa hasi da. Gorka hasi zara pixkan nire amona terek egiten zuen bezalaxe. Ba, egia esan inigo, ja, urte hasi eta kontuatzeako inauteritako ajea pasatzeako ja aste santua da. Eta aste santun ja, udara, ondartza junda ez jun, bueltatu zea pare bat zubi eta berriz gabonak eta hola. Bueno, amona, bale. Seitik urteak bixi eta askar. Gorkak ere kontatu digu, Gartxo, desgaraian gonbidatuko dezu, ezta? Ba, bai, bida, lenguan ikusi nituen nik, Tolosan inauteritan txosnetan aritu ziren, Eta bai, pentsatu nuen, gonbidatu behar genituera, baina ez dugu hitz egin, baina... Ja, hemen Gartxot jarri du, baina Gorka hemen erabakiak deno gartzen ditugu, naiz ni hemen. Oso talde demokratikoa gara. Bai, demokrazia. Egiten dugu, etorri nahi baduzue, etorri. Baina, bueno, proposamenak ere eskertzen dira. Ez da, bai. erresa izaten Gorka jendea una etortzea gogoa denek dute, baina hor, agenda kontuak ere izaten dira, badakizu ze abiaduran bizi garen denok, baina apuntatuta eta saiatuko, Bai, egingo dugu saiakera hori. Desgaraian gara izekartzen. Hori. Julen, shout out. Ba, nire maite duta, zure maite duta falta dago, Julenik. Ez baina oso hasi zara, bota. Baina nahi baduzu hasi gizu, Ez, ikusi zaitut, jazta arrankatu duzula eta bazoazela aurrera, abiadura handiko trena bezala, beraz. Ui, atzo konbarsa bat abiadura handiko trenaz jantzita zebilen eta parre batzuk egin genituen. Bai. Diru esken etorri ziren da. Bai. Nik ez dut esan baino, eta hau pixkat krudela da baino, zuek ere horrela xisko xamar ikusteak, ez dakit indartu bezala. Indartu jezaitu? Bai, hori gaizki dago. Barkatu? Ez dut maite, ondo ikusi nahi zaituzte, baina... Xisko xamar, ez? Xisko xamar. Egun hauetan asko disfrutatu ostean, nekea nabari zaizuen neke ona, eta 3 egunez lo egiteko gogoa ere bai, eta orduan ez dakit, zuen ahultasunak indartu egin hau, igual monstruo bat naiz, edo zuek beti bezala ikusi nahi zaituztet, ez dakit, baina maite dut sentsazioa. Ondo. Niri ematen dit plazer pixkat Gartxote hobeto sentiarazteak, naiz eta ni nahi ondo sentitzen naizen, egia da... Ez nekea zari naiz, hemen ondo daude, profesionalari zatea. Astebeteko nekea eta egunez egun joan gara hemen kontatzen gure ajeak, nik oraje berezirik ez dut, baina bai nekea eta aje emozional puntu bat, edo ez di denbora asko eman egia esan, atzo ordu txikitan erretiratu eta gaur goizean goiz ona etorri eta dena martxan, eta bueno, gauza batzuk aurreratuta utzi genituen gidoian, eta bar, baina ez di denbora asko eman azteko, ez da egite, revival hori egiten, ez? Nik uste jauteriak izaten dutela goiurulatzera begiratzen hasi, eta ostras, astebete eta osterun gizena, eta ostra eta beste hau, eta igande goiz, eta diana, eta beste, eta da momentu pilo bat, eta oraindik ikusi zituzun bideoak WhatsAppean bidali dizkizuten bideo mordoa emanaldi bat edo txarangarekin jotzen edo Tolosatik txoroaren egiten atera dizkizuten argazkiak eta bai esan hasiko gara horretan besteren batean, baina nik inauteriekin lotutako maite duta daukat, baina bizket inauterien barruan sortu zen edo ikusi nuen burbuja txiki batena. Ze, bueno, inauterietan despliega handia izaten da azpiegituran, garbiek eta zerbitzuak, segurtasun zerbitzuak, ez dakit, elektrikariak pendiente zerke faia ez dezan, komun publikoak, komun kamioiak, bueno, denetarik dago, ez gauz asko. Eta komun horiek zaintzen pertsona bat egoten da, eta bazegoen hor San Franciscon perpendikularki jarritako kamioi handi bat, hola komun publiko handi bat, eta antxe, neska bat, zaintza lanetan, zaintza edo, bueno, pixate, komunean dena ondo dagoela ziurtatzen, zuen hola egin behar berezirik,
eta liburu bat eskutan, eta nik pentsatzen jo, hemen dagoen zaratarekin, eromenarekin, gure munduan, para, eta txaranga gora, eta txaranga bera, eta jende, eta pim, pam, pum, dena eromena, eta ikusten nuen tipa hor liburuarekin. Eta ikusten nuen da, liburuan gero eta aurrerago. Eta berriz ere handik ordu batzutara pasatzen ginen, da ikusten zenuen, liburu potoloa zen, baina, eta hurrengo egunean berriro, eta horrela, eta atzo azkenean, nahiko, ez dakit, libre xamar nebien, enegoen txarangarekin, enegoen igandean ateratzen dugun zuzeneko musikako konpartxarekin, eta bar, eta, aizu, barkatu, zirakurtzen ari zaiak, kuriositate gutxi ez, eta esan zidan, hori, ari zala irakurtzen Mikel Santiagoren El hijo olvidado. Begiratu dut, eta duela oso gutxi argitaratutako liburua da, ez? Urtarriaren erdialdera, olako... Ez que, garo, misterioa. Misterioa, thrillerra, eta esanien jota, bukatuko dezuta, igual, bai da. Ja, arratsalde partean ikusi nuen, ez dakit, 50 bat horri edo faltako zeskion liburu potolitoa, eta pentsatu nuen, jozte gauza kurioso, ez? Egote inauteritan, eta inauteritatik erabat urruntzen zaituen thriller batean murgiltzea, eta oso ikonoklastikoa iruditzean, oso gauza berezia, gudenak hor parrandan, zarata, jendea komunera doa, oso pasata, ez, erdi mozkor edo erdi danakoa, ez, eta zuantxe, thriller bat irakurtzen, goxo, inauterien zarataren ardien, oso momentu berezia, nien galetu nola izena zuen, baina, entzuten ari bari bada, idolo, gora zuz, idolo González, flipatu nun tiporrekin, eta egia esan, postu nintzen, agurtzeaz eta esateaz grazia egin dit, eta berriro ja arratsaldean pasatzerakoan begiratu non da, hola agurtu nindun, da ikusi nun hor liburu puskatxoa falta zitzaiola, eta El hijo olvidado, Mikel Santiago, inauterien zaratan erdian irakurtzeko thrillerra. Pero si un atardecer las gardenias de mi amor se mueren. Matxin. Oso San Valentina bestia du. Politia, Eta aurretik jarri duzuna baita ere, Zoragarria. Zina zure maite dut, Juri? Nik ere inauteri girotik joko dut, eta gertatzen zait, inago gaipatu duena oraindik ez dudala egin balantzea, eta atzera begiratzen hori, oraindik ez daukat aje emozionala etorriko da, baina oraindik ez da iritsi. Alare inauteri bereziak izan dira niretzako aurtengoak, beste erabatera bizi izan ditut, eta horrek gauza onak eduki ditu, baina baita gauza txarrak ere, eta tamalez, askotan gertatzen den bezala ez, bost hitz on eta hitz txar bat entzuten badituzu, bakar horrekin geratzen zara ez, kontuan hartu gabe, gehiago izan direla onak. Eta gertakariekin ere, inauteriekin pixka bat horrela gertatu zait, gauza on pila bat gertatu dira, baina gauza txarrak ere pasa dira, eta zaila da ez burua horietan ez zentratzea, ez? Eta horregatik, eduki ditut nire momentikoak pixka bat horrela tristuratik gertu edo tentsioarekin, eta pixka bat gainezka egin dut momentu batzutan, eta oso politia iruditu zait gaur goizean esnatu naizenean jaso dudala audio bat pertsona batek esate zidana, espero dutzu ez esnatzea audioarekin, baina hau esan behar nizun, atzo ikusi zintu danean, estresatuta ikusi zintu da, eta ez nizun ezer esan, baina, baina aprobetxatu nahi dut, agian atzoetzen momentua, baina esan nahi dizut, eta gauza polit pila bat esan dizkit. Eta oso, unkigarria iruditu zait, nola, batetik pertsona horrek, zaintza modura edo atzo ikusi zuen ni agobiatutan egoela, eta esan zuen, benga, orain ez diot hau aipatuko, baina, aipatu nahi diot, eta hurrengo egunerako utziko dut, eta esan egingo dizkiot gauza honak, ze gauza honak ere esan behar dira ez da. Oso polikia iruditu zait, beraz, beraretzat nire maite dute, eta nire eskerronak, ze haizu behar ditugu, denok behar dugu noizean behin esatea ondari zarago Juri, edo hau ondo dago, edo hau polikia izan da, edo hau paso. Nik, biba zaintzago Juri entzuten ari nintzen, baina eraberean, hitz egiten inauterien inguruan nahi zaetenan galdetu nahi nizuen, eta ez dauka intentzio txarrik galderak, Nik ez dudalako horrela bizitzan inoiz sentitu,
Bada, festa honek badu, nola, ezaugarri oso... Emozionala. Aje emozionala esan dezu eta ni pentsatzen hasi naiz a ber, nola izan daiteke niretzako Kaldererotan o San Sebastianetan o Iloban urtebetetzean o noiz da. Ostra, nik ez daukat bizitza nola integratuta benetan, ez dakit nola esan, baina ulertzen diazu zertaz ari naizen, ez? Benetan, barrua ikutu eta, bueno, gero, biharamunekoak eta egoten dira, baina, ostra, emozio intentsoak eta lagunekin konpartitu eta alako aje emozionala uzten duen festagir horik ez dut bizitzan eta oso fenomeno brutala iruditzen zait. Ez dakit, nahiko nuke bueno, nik batean bizi hori noiz bait. Alderatzen dut pixo bat jendeari gertatzen zaio ezkontzetan eta horrelakoetan, ez? Zure lagun batzuk ezkontzen dira eta sekolako festa egiten duzu eta giro polita dago eta maitasunaren aldarrikapena egiten da eta aspaldian agian ikusi zituzun lagun batzukin elkartzen zara eta hurrengo egunean sentitzen duzu pixka bat hori ez, ze ondo pasa genuen atzo, baina ez soilik ze ondo, ze zoriontasuna baizik eta zeunkigarria ikusi nuenean nire txikitako laguna bere amonarekin dantzan edo zeunkigarria topatzea unibertsitateko lagun zaharrekin eta horrek komponente emozional hori edukitzen dute batzuetan, ez? Ezkontza bezalako horrelako festa handiek, ez? Edo urte betetze potolo batek. Bixi bat horrekin alderatuko nuke. Inigo? Eharra. Baliteke, bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bat dut boro barnean, idatzen ari nau. Eta goizeko 10:26 minutu ditugun honetan zera egin behar dugu, Gasteiz ingurura salto eta txiribueltaka jarri gure burua hone batetik bestera, ze ez dakit aurreratu dizuegu, esan digutela hemendik Usuen inguruan hitz egin behar genuela. Baina, Josune Belezen Mendizabalekin inoiz etzaigu oso garbi geratzen, benetan gaia azaltzen digunean, hortaz hariko garen, ezkaren hariko, eta zalantzen mapa horretan, zalantzan. Hortxe gabiltza, aurrera eta atzera, baina tira, agurtu beharko dugu Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde Anderea horrelakoren batean. Josune, egunon eta ongieto horri berri bigarren kafera. Egunon. Gaur bai edo gaurrez? Egunon. Zer, bigarren kafean kendu behar dizutek hemen kantelazioa edo. Orain ondo. Irribarre bat. Orain bai? Josune, gaur bai edo gaurrez, alegia. Gaur bai Usoen inguruan hitz egingo dugu edo ez? Beitu, negarrarazi didazue, itxarone, nago gaur pixka dezentrauta, Hori ere aipatu behar dut, maite dutaren tartean, gure kasuan, gure amon agurtu genuen atzo, venga, negarrez, venga. Hau da, emozionala. Negartia egiten dugu bigarren kafean, zer pasatzen. Eta gaur labilitatea jota gabiltza, zurekin negar egiteko oso pres gabiltza ez pentsa, Ez dakizu. Naiz biloba nagusiena eta tokatu zitaidan irakurtzea. Eta, honek ere badauka anekdota kutsu bat, eske, ja ustu dela, 3. hiletan eskatzen didatela irakurtzea. Kazetaria zaren ez eta antzeslea, igo eta kontatu. Ara, gero batek esan zian, oso ondo, sunkigarria, karo, nik esan nion, aldez aurretik apaizari, irakurriko dut pixkat, familiaren izenean, eta negarrasko ingo dut. Pixkat irakurri, baina negarrasko. Eta esan zian, hobeto ez bauzu egiten, Hora esan zian apaizak. Zer? Eta, karo, hobeto ez bauzu egiten, ze bestela, pixkat giroa
ez dakit astoratuko zela, bueno. Así que nik negarri nuen, saiatu nintzen aguantatzen, aldez aurretikan berak esan baino, aldez aurretikan hori neukan buruan pixkat, duintasun horrekin, eta bueno, baina imposible izan zen, imposible, eta negarri nuen gustora gainera. Eta, bueno, pues, amonak aipatu dituzue hortik, dana nik gaur ikusten dut erlazionatua horrekin, 98 beteko zituen ere amonak, datorren astean. Bai, eta burua ondo, eta hori da, bueno, azkenengo astean gaixotu zaigu, beraz, guretzat, inauteri jaiak izan dira bestelakoak. Baina, bueno, ondo bai, eta esaten dizuena, esaten ziaten lagune jo igual, aparte ja, kolaborazioak irratian, aurkezpenak, aurkezpen ofizialak, edo, bueno, dena delako kazetari funtzio horretan aurkezpenak egitea, aparte, aktore eta zergatik ez zara azten, hiletan ere zure zerbitzuak, holan, esaten, giratuko du nik hileta. Ze, bai, azkenengoan, tokatzait, 3 bider, eskaerak izan dira, lagun gertukoenak, zuk irakurri mesedez, gustatuko litzaiguke, eta benetan, niri zaila egiten zait. Eta gero beste anekdota moduan, eta pixkat unkituta utzi ninduna, hortxe nire ezagun batek, denek esan ziaten ze ondo irakurri duzu, azkenean, empatizatzen dute minarekin, doluarekin, eta bai, ni pixka trastabilatu nintzen, hitzak ez zaizkian ateratzen eta batek esan zian, ez zain ondo, nik pentsatzen nuen, zu aktore izan da, izango zinela indartsuago. Nire herrian dana esaten da, hau ere esan behar dut, ez dago filtrorik. Naparrak die, eta horiek dana esate dizute arpegira, loditu bazara, metu bazara. Bai, Jesus. Den horpegira esatearen mito moral hori ere pixkate filtratu behar da, Azerretzen ari naiz. Esatea baino, Iago, hori sentitzea irutzen zain. Esatea, isildu, baino, sentitzea hori ere. Hileta batean... ondo baitzen duzu. Saiakera batekin eta emozioari gusten ari den horbaiten lana epaitu behar izatea ere, ez dakit. Hala ere, Josune, nik duela gutxi kontatu nuen, egokitu zitzaidala horrelako, hileta ez, baina hildako baten omenaldi bat gidatzea, hileta bat azken finean, eta emozioari heldu behar horretan lanak, eta, klaro, ez da berdina, zure lagun bat hildenean, amona, emozioak ere bakoitzak bere modura, nik ere sentitu nuen hori ezin emozionatu hori, ezin unkitu hori, eta lako bola, eta bapatean ezin eutxi, baina esan berrizu gauza bat, aipatu duzu berdi brometan, igual hortara dedikatu behar duzula pixka bat, gauzat esango dizut, uste dut, benetan, Elizaren kanon kultural hoien menpe gure jendea agurtzeari usten hasi behar diogula behingoz, behintzate nahi dugun nok eta askotxo gara, eta beti Eliza batean sartu beharra maite duzun jendea agurtzeko, senideek, honek edo besteak ala sentitzen duelako bestela badiru dirako ez dakiz eregia egiten duzula 2024an, uste dut aldarrikatu behar dela agurtzeko beste modu bat, agurtzeko modu ez dakit bidirekzionalago bat, non elkartzen den jendea agurtzera, eta ez dakit, Elizan sartu, eta asko jota irakurri testutxo bat, eta nik kontatuko ditut hemen 17 pasart ez da ginongoak, eta uste dut horrekin bukatu behar dugula, eta berandu gabiltzan, Joango gara pixkanak aldatzen, ez? Ezkontzekin egin den bezala, geroz eta jende gutxiago ezkontze da Eliza baten barruan edo liturgia horretan, eta geroz eta gehiago ikusten ditugu, gu ezkonduko gara gure herriko udaletxean, edo gu hemen mendizela honetan, eta gero ingo dugu bokai johana, hiletekin ere etorriko da, kenduko zaio daukan kutsu hori asko zailagoa da, Baina, ados egon da, horrela da, garbi dago, baina, ezkontza batean, Elizaren zehartatik pasa beharra, bueno, manik ez dut hola sentitzen, baina, behintzat ez da mingarria, ez? Norbait agurtzea eta sentitzea, ze letxe sari da kontatzen tipo hori hor goran, eta ez da gitzen bat hiletetan pasa zaidan, senidekin ondoren elkartu, eta sentitzea, utxaltasun handia bat. Eta, gogoan dut, duela gutxi, Javier Daimerik lagun hau agurtzerakoan, jende atera zelandik eta komentaria zela, ze pakea sentitu dudan, ze ondo, jende izketan, elkarrekin, elkarre sarkatzen, goxo, presari gabe, hementxe, nahi guenuen naina, eta uste dut oso berandu gabiltzala. Aldatzen ari da, aldatzen joango da, baina
hori bultza egin behar dugu. Gehiago hitz egin behar da hontaz. Agurrak daukan pixua doluaren kudeaketan oso handia da, eta agurrak mierda bat balin badira, doluan ez dute laguntzen. Ez, nik aber, irribarre bat ateratzen dizun honek, Josune, baina justo honen arira, aurreko astean, aurreko urtean, egun batean hitz egingo dizue, baina nik ere epoka txarxamarra pasadet arrazoi askorengatik, eta zorionez badaukat goiurik aipatu den bezala lagun eta zaintza sare handi bat, eta horietako batek Maitanek hain zuzen ere, horrelako audio izugarri bat bidaldu zian, haupa gartxot, ez dakize, eta komentatu zuen beste askorekin batera, botazian bere hiletaren egitarauaren diseinua. Zoragarri. Zoragarria izan zen, esan zian, nik badakit hiltzen aizenean, ez dakizein bertsoa botako ditu lehengo, eta gero atorrikoa dantzaita, eta nahi detzuk, abestia hau, ja, bere alaitasun oso batekin, 9 minutuko audio batean, bere hiletaren diseinua egin zuen, Inigo esaten ari zen, hileta 2.0 hau, baina, beraz zeukan, ez dakit, falta zitzaion ze kanape egongo ziren ere, erabakitza, eta irutu zitzaian oso, ez dakit, bizitza ospatu behar da, ez, bizirik gaudenean, baina, are gehiago, baina, ez dakit, partitzean ere bai, ez, alako xoriontasun edo, ez dakit, sentsazio on batekin uzeko. Hori irutu zitzaian, grazioso, grazia egin zian, baina ere, ez dakit, adoretsua, ez, eriotza bezalako gauza bati ere, ez dakit, heldu behar zaion tokitik heltzeko bezala, eta aste honetan izan da, beraz animo, hemendik besarkada hundiena, Josune. Aurrekoan lagun batekin horretaz aritu ginen, eta aipatu genuen, nik esan nion, nire lagun minari, Izaro, ni hiltzen naizenean, nire argazkia, eskelatarako eta argazkiau, mesedez zuk aukeratu. Zen nire amak aukeratu behar balin badu, aukeratuko du dagoen argazkirik itxusiena. Beraz, ardura hori zure gainuzten dute, eta esan zidan, bale, baina egian egin beharko genuke aukeratu argazki bat, ja utzizuk aukeratuta zen nahi duzun, eta isa urtero aldatu. Hau da, nik gaurkoz, ez? Nire gaurko argazki bat jarriko nuke, urrengo urtean edo 2 urtetan hiltzen banaiz, erabili daitekena, baina karo. Gaurkoa igual justo ez goiuri. Gaurkoa ez. Gauza esan baituet, ez da nire burua defenditzeko, ze gaina honek ez du implikatzen nik aurpegi hona dudanik, baina nik goiuri oso itxuroso ikusten dut. Goiuri itxuroso, dinoen gaur badelako, ez dakit, dolu egun bat, justo, ez? Dolu eguneko argazki bat, ez da egokina kaso zeharako. Ega da, beste egun batekoa, eta aritu ginen izketan, zenbatero aldatu behar dugun, esaten genuen, bale, baina 10 urte barru berriro argazki berri bat jarri behar dugu, zeia, duela 10 urtekoa, ja ez digu balio. Eta horreta zaritu ginen. Egia da, Inigo bultzatu egin behar dela, eta oso mantxo goazela aldaketa hauetan, baina nik somatzen dutari garela. Bai, eta esan duzuen horrekin erabat ados, argazkiaren nabe bai, amonarena ikusten nuen atzo, hilkutxan, eta esaten nuen, hau, ondo, bera, pozik egongo litzateke argazki honekin, elegante, dotore, bera, beti, azkenengo momentura arte, bere kremak, bere, bai, oso itxurosoa zen, eta ondo. Eta gauza bera pentsatu nuen, esan, ni gaur egun daukat melenita eta kiskurra, baina duela urtebeteko argazkia ikusiz gero, luzeagoa hilea, eta, jendeak ere harrematzen zaitu, ez, irudi horrekin. Ze irudi, hor bitartean, zain geunden bitartean, ze, por cierto, nik, eta hau zinez esan behar dut, apaizarien nion kasurik egin, ez dakit zer demondre kontatu zuen, benetan ninengoen nire gauzetan, eta hori bitartean, pentsatu nuen horretan, pentsatu nuen ere idatzi zuztea, idatzi zuztea, eta jain moduko zerbait, hombre, normal izango da, jendea tristegotea, espero, alde egiten duenean, baina Depogeseko abeslariaren hileta goratuko duzu, ez da? Horre, Eliza jende guztia kanta, bera zer zen abeslaria, juergista bat, bizipoza zeukan, jun zaigu, alegría, bai, holan, así que... Bueno, gente, eta ya está, eskerrik asko, por cierto. Gaur ez notu naiz, eta neukaron korapillo bat, eta ya está, ya lasaiago nago, así que eskerrik asko bigarren kafeko lagun guztiei. Eta orain usuekin, hartuko gara, bai? Ze, por cierto, usoak, claro, es que esan izuen gaia, es que ni bebai naiz, boka txankla bat, arintzen prestatzen dana usoak. Vale, bitxu, nik esaten badizuet, ja argi dago ez, mezu bat bidali nahiko bazenute gaur egun, nola ingo zenukete? Erreza ez? Mezu bat, WhatsApp bidez.
Bai. Bai. Igual garai batean ere gutunez egiten zen. Baina, jakingo duzue, usoen bidez ere egin daitekela. Eta ni pixkat olan atentzia indiana da hitz potolo hau, kolombofilo. Hori entzun da zenuten? Hitz hori? Kolombofilo? Detektibe Bai. Kolombori beldurra dion jendea? Kolombofilo? Edo zerbait daukazula gaizki justo hor eta bai. Detektibe Kolomboren zaleak direnak. Nik ez dagoet ideari zer den kolombofilo. Nik ez da. Ni hain nintzen pentsatzen. Usoen mezu epialtzeko formula hori en desuso dagola, gaur egun. Hortaz pentsatzen nintzen, baina barkatu. Delay. Gaur egun desuson dagoen. Trinkolara doan aldiriko trena ateratuta dator. Urrengo geltokia oean lo, ez? Izango motereotea. Mote. Barkatu eragozpenak. Baina atereri marret, bestela benenoa barruan pilatzen, eta hori ez da ona, eta hemen bestaldean Julen dago, hemen WhatsAppean idazten. Amarrekoa ematen, haupa Julen, eskerrik asko. Osa, Julenik amarreko eman dizu benetan. Barkatu. Oso ondo ari zarete, bai, ze kolombofilo hori zer eta bai, usoak ezten eta azten duen pertsonaren izena, ez da, igual ofizio bat ez da, baina bai zaletasun bat. Eta badira batzuk Araban, eta oraindikan usoekin ibiltzen dira mezuak joan da etorrian ibiltzen direnak, eta nik beti ere pentsatut, baina hau nola egiten da? Ze, klaro, orain teknologia daukagu, eta esatu duzu, bueno, txip bat jartzen diozu, eta ematen du txiparen bitartez usoa badoala, ez? Zenbait gauza deskubritu ditut alean, ere iturri fidagarriena, Jon Rejado kasetariak idatzitako artikuluaren inguruan. Hemen Araban badago Nikolas Xamardo izeneko kolombofilo bat, eta bere ibiltzen da usoekin txapelketetarako, txapelketa badira hor gero usoak joan etorrian egiten diren txapelketa batzuk, kontatuko dizuet gero, ze kategorietan, baina hori da, nik esaten nuen, baina nola daki uso batek nora joan behar duen. Zez nola egiten dute? Bueno, begira, zuk hartzen baldin baduzu, ondo azaltzen duan, zenerik ostau zitzaidan asmatzea. Adibidez, Nikolas Xamardo kolombofilo honek egiten duena da, erosi zuen Demagun, Bruselasen, Demagunez han izan zen, Belgikan erosi zuen uso bat, eta ekarri zuen Arabara, herrira. Orduan, instintoz edo, askatzen duzunean usoa bueltatzen da jaioterrira. Errez ematen du, baina esaten duzu, baina etorri bada, kutxa batean edo, nola daki gero, nola bueltatu. Bueno, pues, instintoz edo espazioan kokatzen nolabait badakite uso horiek. Eta oraindikan hemen esaten dutenaren arabera, hor daude zalantza horiek, zientifikoki oraindikan ez dago argitzerik nola daukaten gaitasun hori, esan dudan bezala, Belgikatik ekarri, klaro, ez duzu ekartzen trena edo abioian hor zure ondoan esaten begira, hemendik eta handik bueltatu behar duzu gero, klaro, dator begiak itxita edo gordeta, ez dakit nola bidaiatuko duen, eta gero, behin jaioterria ez den beste punta horretara ailegatzen denean, gai da hegaldia altxatzeko eta bueltatzeko etorri den tokira. Esaten dute bebai, eremu elektromagnetikoekin lotuta dagoela. Eta hori esperientziaren bitartez lortzen dutela. Zer, hemen artikulu honetan ere, jasotzen du, ekaitz elektrikoak ero daudenean, desorientatu egiten direla usoak. Eta hori ere gertatu izan da. Kampo magnetikoak egiten direlako edo. Bai, euren uler dezagun GPS hori, GPS diot instintibo hori, aldatzen delako edo desorekatzen delako. Eta niri oso artikulu interesgarria iruditu zait hau, enekien horrelako zaletasunik zegoenik, baina esan behar dugu, hau izan zela
etxekotutako edo domestikatutako lehendabiziko animalietako bat, usoa. Ez? Pentsa dezakegu. Bueno, ez dakit, pentsa dezakegu, ez dakit, edo, esatu dugu txakurrak, katuak, edo behiak, edo abeltzantza hasi zenean, ez da? Baina izan zen, historiako lehenetarikoa, baina olako aztarnak daude, Fenizian, Txinan, Grezian, Erroman, eta Egipton ere bai, aurkitu dituzte lehen aztarnak, Beraz, horregatik esaten da, usoa izan zela etxekotutako lehen animaletako bat. Eta komunikabide eraginkorrena historian, telegrafoaren aurretik erabiltzen zena. Oso atzera egiten dugu historian, baina hori, gero esaten dugu, eta gaur egon, ze mezuak bidaltzeko? Bai, egon daitezke olako kasuak pixkat bukolikoak edo, baina txapelketak ere badira, eta txapelketetan, begira, daude kategoria ezberdinak. 100 eta 300 kilometro bitartean egiten dituztenak, hauek abiadurazkoak deitzen dira, fondo erdikoak, hau ematen dute hori korrikalariak ez, kasunetan egan, 300 eta 500 kilometro artekoak, eta gero 700 kilometro egite dituzten usoak ere badira, eta haizea alde baldin baukate, 1000 kilometro ere egiteko gai dira egun bakar batean, uso batek. Orduan, mezuak bidali bai, txapelketak ere bai, baina gauza kuriosoen artean artikulu honek, Jon Rejadok idatzetako artikulu honek, esaten du, nolabait ere, militarrek baliatu izan dituztela usoak, uso mezulariak, egin handi batean, Bigarren Munduko Gerran aipatzen du hemen, eta esaten du bai, armadak usosaleen abereak konfiskatzeko baimena nolabait izan duela urtetan, edo ez dakit gaur egun ere duen, baina beti ere uso horiek asmo gaiztorekin erabiltzen baldin badira. Demagun, igual, droga garraiatzen dute, edo mezu, ez dakit, zelako mezuak, ez? Bestelako mezuak ez kaixo zer moduz, baizik eta, haus eta bestia. Orduan, ez da txantxa, eta nik pentsatzen nuen, beitu, hau, enekien, ez dakit, oso historia neukan nik, ez? Uso zalen, edo egodun mezulari hauen, pues ez dakit, erabiltzeko modua, kolombo filo batzuk badira, eta gaineramen artikulan ere aipatzen du, batzutan entrenamenduak ere egite dituztela, behitu, hor Tolosa inguruan, Baionan, hortxe ez, Tolosan utzi usoa eta gero, bueltatzen da Arabara. Olako gauzak orduan, oso kuriosoa iruditu zait, hau, Uso kuriosoa, hori da, bai. Baina egon txapelketa ez, konkurso, nik ja denetan, Toluso, denetan dago. Vale, ya, txea. Hori kontatu nahi nizuen, eta, klaro, astu intzitzaidan esan izan nuen, misterio pixka batekin jarri nuen, eta zeinek egiten du, eta zeinek bidaltzen du mezua, eta zer da kolon beofilo, eta, total, gero esan nizuen, gaiak usoa dira, hoi, baina, hemen Gasteizen usoak baditugu, ez dira mezuak bidaltzen dituzten egitakoak, baizik eta, deskuidatzen baldin bazara, pintxo bat hartzen baldin bazaude hor plaza berrian, edo Andra Marizuriaren plazan, terrazak den tokian, despistatzen zara, benetan, eta hauek bai dela etxekotuak, zedatoz, eta hala, pintxoa jaten dute. Da pasada, hemen daukagu... Puntu bat, usoak Gasteizen ikusten dituzuenak, eta zuen herritan ikusten dituzuen uso, hola, pixkate, estimo handiegirik ez diegun horiek, biltzen dianak. Nik ez dut inoiz ulertu baina hori. Ez dut inoiz ulertu zehatik ez diegun estimo horiek. Zezarate egiten dute inigo? Bai, pixatu hori zientifikoki erakutsu ezakegu. Eta mezulariak uso berberak direla. Berberak ez, berdinak. Ikusten, hasi naiz hemen uso mezulariaren bilaketa egiten Googleen, eta ikusten dut, zera uso ondo itxusi eta gutxi preziatzen dugun hori. Ez da, hola, ez dakitze arraza berezi edo, ez? Oso uso itxusoak. Normala da, Kolumba Libia domestika, alaxe izena du. Eta, Historio bitxi bat kontatu nahi dizuet, uso baten atxiloketaren historia.
Uso baten atxiloketaren historia. Bai, kontatu ezaket badaukagu... Mikel Santiago horien liburua baino thrillerragoa. Bai. Badaukagu minutu bat azken orduaren bila joan aurretik eta ondoren jarrai dezakegu. Vale, hype pixka bat egingo du. Hype pixka bat egingo du. Venga. Spoilerra. Vale, zuek pentsatu. Uso bat, Indian, portua, 8 hilabete, kartzela, txinatar espioiak eta eraztunak. Hori dira historiaren elementuak. Próximamente en Netflix. Bai, podcast baterako 8 atal edo bai, Netflixeko telesail modura. Bai. Hortxe daude elementuak eta usuaren atxiloketaren historia oso bitxia da. Hortxe utziko du jaipa, eta segituan kontatuko digu gure entzulei, baina azken ordukoaren bila saltotxo egin behar dugu, segituan Naiz Irratiaren estudio zentraletatik kontatuko dizuegu zer gertatzen ari den Euskal Herrian eta munduan. Naiz Irratian, bigarren kafea. Segundu gutxi goizeko 11:00 eta esan da bezala guk azken ordukoaren bila salto egin behar dugu. Estudio zentraletan prest da Oñatz, Aizpuru Oñatz, egunon? Egunon lankide guztiok, batetik Tolosako tiro horren eta gazte zaurituaren ingurukoak, gaur Josu Erkoreka Lakuako segurtasun sailburua duela gutxi hontaz hitz egin duelako, eta beti ere ertzaintzak hasieratik izandako gardentasuna gai honetan azpimarratu nahi izan du Erkorekak hasieratik eurak izan direla, interesatu alenak, karga honen ondoren ikerketa martxan jarri dutenak eta senidekin eta baita epaiteiekin harremanetan izan direnak. Hori da, behintzat azken ordukoa. Arnaldo Otegi gaur gurean izan da, eta Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusia berriz iradoki du ea zer uste zuten ertzainek Tolosa jendez beteta zegoen momentu horretan, foan balekin, zer gertatuko ote zen, olako eskuartze bat ezin dela inolaz ere justifikatu adierazi du Arnaldo Otegik gurean. Bestalde, une honetan, Bilbon elkarretaratzea eta mobilizazioari dira egiten sindikatua, dakizuenez urte hasi denetik 14 langile hil direlako beraien lanpostuan, eta Besteilas SK Etxalde eta Iruk gizakatea dute martxan jarria, Lakuako gobernuaren ordezkaritzatik Confebasken egoitzara, erakundei kontrol falta eta baliabide nahikorik ez dagoela leporatu diote. 14. langilea, aste honetan hildelako Durangon, teilatu batetik goiti bera etorrita, sindikatu diotenez, langileak arnasa zuen jantzia bai, baina posible da bigarren ainguratzean utz egin izana edo eutxigabe egotea, eta sindikatuek ere gaurko protesta dute egina. Azken aipamen bat, amaitu aurretik, bain zuzen, Baionatik ailegatu dena Ablenkin Karkut gaztearen ustezko hiltzailea behemineko kartzelaldian sartu dutelako duela 4 hilabete iesean zegoen 29 urteko gizonezkoa. Bere kasa agertu da Baionako komisaldegian epaileren aurrera eraman dute, eta gaztearen ustezko hiltzailearen ardura bere gain hartu ondoren espetxeratu dute. Zanezpirit edo Baionako gurutze zaindu auzoan pasaden urriaren 14an tiroz hiltzuten gaztea. 4 tiro eman zizkioten, ondoren iesean izan zen, eta orain entregatu du bere buruan. Naiz eta aldez horretik, beste 2 pertsona ere espetxean dauden gai honegatik. Hauxe guztia kontatzeko genizuena ba. Eskerrik asko Oñatz Aizpuru, esan da bezala, informazio gehiago eguerdiko 12etan, eta guke aurrera egingo dugu, hementxe usoen jaipari erantzuna eman bar diogulako. Goiurik jarri du thriller bat maiganean, eta thriller hori nolabait argitu ere egin beharko dugu, Goiuri. Musika hola, misteriozko musika behar duzu edo zer behar duzu? Anoski. A ber, Zerbait, ez? Ja jaipa egin dugu, kontatu behar dugu historio bat, esan bezala, uso bat kartzela eta espioi txinatarrak uztartzen dituen historio bat kontatuko dugu, eta horretarako zalantzari gabe misterioko musika behar dugu. Misteriokoa edo... Gustatzen zait. You like it? Dauka sexy puntu bat honek, Barkatu. Usoak ere badira pixka. Sexy, edo zuk aje emozionalarekin batera daukazun pixkatola azala zera. Usoek bezala.
Beraz, India, portua, uso bat, Bai. 8 ordu kartzelean. 8 ordu, ez? 8 urte, 8 hilabete. hilabete. Bai, kontatuko dizuet. Gure uso gaixoaren amesgaiztoa. Duela 8 hilabete hasi zen amesgaizto hau, Txenburreko portuan. Txenburro omen dago, herrialdeko zona finantzeriotik gertu. Eta antzebilen uso bat. Eta antxe harrapatu egin zuten. Harrapatu egin zuen, Indiako poliziak uso harrapatu egin zuen, eta ikusi zuen, 2 eraztun zituela. Ez? Hori da, uso mezulariek daramaten bereizgarri nagusia. Eraztun moduko bat daramatela, eta horrek esan nahi du hor mezua dagoela. Bai, baina hauek, honek, 2 eraztun zeuzkan. Bat kobrezkoa, eta bestea aluminiozkoa. Eta 2 eraztun zituen, eta bazirudien txinatar kaligrafiaren antza zuen mezuak zeudela eraztunetan jarrita. Eta ikusi zuten, eraztunak bazituztela, baino portamensajea deitzen zaiona ez zeukala. Eta orduan, esan zuten, bale, ez da uso mezulari bat, ze ez dara mezua, baino bai 2 eraztun txiki, gainera material desberdinez egindakoak, eta kaligrafia txinatarra dauka, eta hemen dago portu honetan, eta hau oso arraroa da. Atxilotu egin zuten, eta eraman zuten, bai Sakarbai Dinxou izeneko animalien ospitalera. Nola, ze ospitale? Bai Sakarbai Dinxou. Bai Sakarbai Dinxou animalien ospitalera eraman zuten. Gartxotari daia begiratzen Dinxou, uso... Ez. Pronunciazioa lantzeko eta da. Bai, hori ez dakit, baina bueno. Han eduki zuten, eta 8 usoa, egonda han 8 hilabetez. Kalean uso eta etxean 8 horregatik, bai. Egonda, ospitale horretan, 8 hilabetez. Badirudi, petak eskatu ziola ospitaleari askatzeko. Uso gaixoat, denbora asko zeramala ospitalean. Eta ospitalekoek, medikuek, albaiteriek esaten zutela, baietz, beraiek aske usteko alde zutela, baina poliziak esaten zuela, ez. Ikerketa amaitu arte, ezintzela uso hori aske utzi. Eta orduan hor aritu dira, 8 hilabetez ikerketetan. Uste zutelako, Txinak bidalitako espioi uso bat zela. Oda, uso horrek nolabait espiatu egingo zituela, bere eraztun horren bitartez, teknologia arraroren baten bitartez, joan zela hor sekretu ekonomikoak espiatzera, eta ordan 8 hilabetez hor utzi dute. Azkenean, deskurritu dute misterioa. Ez da usoa, ez da espioitzan aritzen, ez da inoiz aritu. Zer du ba? Taiwanen, lasterketa, abiadura txapelketa batean parte hartzen ari zen, uso hau. Eta galdu eginda. Eta horregatik zeuzkan, mezu horiek, eta beste mota bateko eraztunak, etzelako ez uso mezularia, ez espioia, eta ez ezerrez ari zen, txapelketa batean, abiadura neurtzeko txapelketa batean, eta deskubritu dute hori, eta aske utzi dute, pasaden astean, gure uso gaixo. 8 hilabetez giltzapetuta. Izena badu usoak? Free uso. Ari nintzen imaginatzen, ez dakit, humanizatzen ari nintzen usoa, eta interrogatorio sala batean ez ere esan gabe, noski, kafetxo atera eta venga, baina, nundi zatoz, eta ez dakit, gero kartzela nola pixkat ere maltzur bihurtuta, eta ariketa asko inda, eta muskuluak inda. Argazki ere badute, jarriko dizuet. Bai, ikusten zaiola, giharrak sentatuta, aritu dela... Ni abogado eta ez dakit, abokatuak mi llamada, o nola izatea. Bai. Nere eskubideak ez da. Badakizue uso mezulariak ikaragarri garestiak direla, ez da? Bai. Azken uso mezulari enkante batean, errekorra gainditu zen 1,6 milioi eurotan saldu zen usoa. Benetan, Zarizarete argazki guzti. Julenek esaten du abiadura lasterketan estrabiatutako usoa usoin bolt, zela. Ez dakit, Julen bota egin bar dezuen, mendik, edo ez dakit kontratua berritu, beti nago, beti marka batean. Bai, o betirako bota, o alkate bihurtu ez dakit, baino
Asko maite zaitut, Julen. Anaiak izan ginen beste bizitza bat. Tira, Josune, hemen ari gara Usoen historieta kontatu. Zenbat joko manduen, azkenean Usoaren gaiak. Nik imaginatzen nuen goiuri kontatutakoa, etorrez zait burura zelan Tom Hanks, ez daka filme bat dagoela aireportu batean ez dakizen denbora, hori historio real bat izan zela, hori nolabait harrapatuta zaituztela hor, kasunetan espazio denbora tarte horretan, eta Usoarena benetan nik ere irudikatu dudala, Eta begira, entzule batek idatzi dit El Batallón Perdido izeneko filmean, hor ze guda da hau, zenbat guda dauzkagu gure artean. Lehenengo guda, munduko lehenengo gudan, hortxe, ibiltzen direla ere Usoekin, referentzia moduan. Komunikabide eraginkorrena izan direla historian Usoak. Naizetanik, eta hau ere zintzotasunez, Gasteizkoak, akatuko nituzki. Igual ulertzen diate, ez? Gente, honekin... Beraz hemen izabaz, ez garaialde, segi ondo, eta besarka da handi bat hemendik, dolu egun hauek behar bezala igaratzeko. Eskerrik asko ekipo, eskerrik asko benetan. Venga, musutxo bat, eta azken arte, aio! Aio, Josune. Don't we go, so why don't we go? I'll never know. Ignore signs of change no more. I come back. Eta Usoen historiak eta Usoen xelebrekeriak kontatuz goizeko 11 eta 10 ditugu dagoeneko, segituan mugantarrak gurean izango ditugu, euren lan berriena aurkezteko, baina guk oraindik musika girotik gauza kontatu behar dizkizuegu, ze badator oso artista mitiko bat, dagoeneko urtetxoak betetzen da bilena, ez da egit kasualidadea den otsailaren 14 aukeratzea berak bere sarrerak Euskal Herriko kontzerturako salgai jartzeko, baina tira, bere abestietan maitasunari hainbeste abestu dion artista honek, Bilbo zapalduko du urrengo hilabeteetan, urrun xamar, pixkate ETS bat egin dura esan ditik. Baina ez da boni bere. I like to see you, thought I'd let you know. I wanna be with you. Bide batez, badakizu zergatik utzi zioten egiteari MTV Unplugged? Unplugged? Unplugged. Ez? Unplugged. Ez dira egiten, ez? Duela urte Miley Cyrusek egin duela ezain beste. Bai? Bai. Lehen asko egiten zidan. Hombre, zuzenean mainstreamean zuzenean jotzen zuten taldeak existitzen zirelako, ez? Izan daiteke hori... Baina ez dute modu txarran esan, baina azkenan egontzen garai bat non esan nuke rock taldea handiagoak bat zuden, orain artista guztiek banda badute, baina normalen artista ez dakit individualak edo... Bai, lehen izan ginen kontaz, Osa, ez dut modu txarrean esan, ez? Baina, bai... 2022 da azkena, inigo? 21 Pilots rock alternatiboa egiten duen bikoteak egin zuen MTV Unplugged kainaren 9, 2022ko kainaren 9. Akaso kontua hori gutxiago egiten direla, eta gero artista oso sondiek egin zituztela 80ko hamarkadan, eta gaur egun gutxiago egiten direla. Baina, tira, MTV Unplugged batetik dator I'm Ready kantu honen bersio zoragarri hau. Bryan Adams, abeslari eta kantugile kanadiarra Euskal Herrira dator, noiz eta azaroaren 15ean. Horregatik esan dut ETS bat egin duela, ze, urrun xamar dago, otsailean gara, baina sarrerak gaur goizeko 10etan jarri dituzte salgai, Bizkaiaren bilbaoexhibitioncenter.com webunean, beken webunean, eta azaroaren 15ean, antxe izango da Bryan Adams So Happy It Hurts birarekin, eta lan hau aurkezten, eta ez dakit Bryan Adamsek dagoeneko
ez ote dituen 70 asko urte, ze dagoeneko ibilbide oso luzea darama, 74, ez da heldu, uste non baietz. Jogurin. Kontzertuena ala ere pixka bat bilakatu da eromena, ez? Zaila da kontzertuetarako sarrerak lortzea. Gaur egon. Pixka bat, ez detola jubilatu marmarti baten... Izan, bai, pixkat. Bai, baina pixkat nekatuta nago. Irutzen zait azken urtetako joera bat oso... Ez dakit, muturrekoa bezala, ez? Ze kontzertuak 1000 daude, baina... Soldautaren kultura berri hau ere egokitzen zaie gutxi batzuei, eta... Bai, akaso inbidiatik da, hori ere onartzen dut, baina bai, pixkan dago ja nekeza egiten zaite hitza bera ere hartu dio talako tirria bat, urtero izaten dira, gehien erabiltzen diren hitzak edo horrelako topak eroten dira, jode, sold out, ez dut besterik ikusten eta gainera irutzen zaite faltsua dela, zen kulturaren atzan oraindik ere ez dakit muturreko egoerak eta prekarietatea jende askonentzat eguneroko bazka dira, eta badirudi hemen kontzertuetara jende guztia joaten dela, baina kontzertu bakan batzuetara orduan. Bada oso fenomeno kurioso bat. Egia da ere, azkenean jendea mugituta sarrerak saltzen baituzu, ez? Ekonomia bera da, ez? Eskaintza eta eskaera, baina, bai, bada... Agian, aztertu beharko genuke, Euskal Herrian adibidez, urtean zenbat kontzertu egiten diren, eta horietatik zenbatetan soldauta gertatu den. Eta horrela ikusiko genuke, naiz eta askotan entzuten dugun, talde honek soldaut, nola gero 0,3 diren. Bai, 100 kontzertu egiten dira hilabetero, non oso jende gutxi dagoen, eta nun kontzertuak ez diren bideragarriak ere. Baina tira, ezkara ezkorregi jarriko, eta... Akaso lege bat, bukatzeko lege bat jarri barko litzake hori egiten duenak, legez sartu behar duela txikiagoa den norbait telonero gisa, eta horrela pixkat balantza orekatuko litzake, baina utopia. Ez da gauza txarra eta aztertuko dugu beste batean, baina goizeko 11 eta 16 minutu ditugu lan mugan taldekoak segituan izango ditugu gurekin. Keep calm and bigarren kafea. Gertatzen dena Ilaten nauzue Ni ere sentitzen naiz aurrera ez den alde batera arrastaka askotan. Biziak ezin dela izan erakusten dizunean, ximeltzen baita ilusioaren lorea. Orduan bihurtzen dira pentsamendua eta tristura alde bereko etxai. Eta pentsatzen duzun mina baino lehen, bazela zerbait horriaren beste aldean. Eta orain zer? Zer dira kantuak galerari egindako marrazki bat ez badira? Baina orain zera ditu vagonire genezatu Baina Ojo, sakon dator gaur arkezpena, markatuko diazue, baina alakoak dira gure gaurko gonbidatuen musika zein hausnarketak ere esango nuke. Eta gainera oso identifikatuta sentitu naiz entzule gisa. Mugan taldeko Pablo eta Marcos ditugu gaur gurean, eta lehengo urteko azaroan kaleratu zuten aurrera ez den alde batera diskoa aurkeztera datoz. Egin genien, Durangoko azokaren bueltan oso intimoa zen elkarrizketa bat, baina gaur, bigarren zatia, naiz erratian, entzule guztientzat, ongi etorri eta eskerrik asko, bikote. Eskerrik asko zuei. Eta bueno, ez dakien entzat muganen badira 17 taldekide horrelako zerbait, 17.000, baina gaur etorri ez diren
guztiei ere hemendik agurra handi bat. Exageratu gabe esateko, dozena erdi eta dozenaren tarte hortan. Hoi da. Ba, saiatuko naiz gauzak ez errepikatzen, batzuk errepikatuko ditugu, baina buelta asko bandizkiot gaur zer galdetu eta zer ez, baina bueno, hasteko beti egiten den galdera. 2022an kaleratu zenuten lehen diskoa, 2023an etorri zen bigarrena, aurrera ez den alde batera, eta bueno, nik hemen Anai Arreben zera bat egin nahi nuke, horrela, joko bat bezala, beti izaten da lehengoak baduela zerbait bigarrenak ez duena, Anai Arrebak balira, galdetu du nahiko nizue, lehengo diskoak eta bigarrenak zertan duten antza, sudurra belarriak begia, eta zertan ezberdintzen diren. Bueno, antza, nik uste azkenean kanta guztiak, bueno, gure kanta guztiak, dakatela azkenean gitarra akustikaren handik sortzen dira gehienak eta badakatela identifikatiboa den hori, ez? Igual denek jarraitzen dutela estilo berdina edo, bueno. Baina bai ikusti diot ezberdintasuna bigarrena iruditzen zait pixkat ilunagoa bezala edo bai iluna ez dakit esan, baina bueno, osea. Bigarrena beti izaten da makarragoa bezala, ez? Lehengoaren arropak jasotzen ditu eta... Bai, ez dakit. Hortik dator, baina bai elektrika gehiago sartu dugu, sartu gera, ez dakit, gehiago jantzen. Emango zizuen ere pentsatu nahi dut, lehengoa beti izaten da alako prueba de errorez, baina sonoridade aldetik ere zer funtzionatzen zuen, zerkez, badaude bigarren honetan ere ukitu elektroniko batzuk, esango nuke orduan, saiatu zeate gitarra oinarri duen soinu hori pixkat ere beste leku batzuetara eramaten, nahiz aipatu dezun bezala oinarria akustikoa izan. Bai, saiatu gara ez izaten bakarlari kantuak edo. Izaten talde kantuak eta gaur jo behar ditugun kantu hauet adibez zaien zaigu erabakitzea, ze formatu txikiagoetan zaiago egite zaigu kantu jotzea, baina ona dela uste. Erantzun ona da hori, Saiatu gara izate ez bakarlari baten edo bakarlari abestiak izaten. Bueno, ala ere izaten dute abesti batek funtzionatzeko, ez? Bere modu intimo eta biluzienean funtzionatu behar duela, hau da, akustikoan horrenarera galdetu beharra daukat zuen iritziz, orain Markosi galdetuko diot, ze behar du abesti on batek, zure ustez kasunetan zu Muganeko kide bezala, esan nahi nuke, esan nahi dute, bai, Muganen abesti batek zer behar du? Galdera zaila iritz zait, bueno, nik uste behar duela sentimendua. Sentimendua behar du, benetakotasuna behar du, eta musikalki gorputza behar du, nik uste ensaiotan gaudena eta besti bat probatzen egia baldin bagea, lo que sea, gorputza aurkitzen diogun arte, zehoze falta zeiola somatzen dugu, eta bapatean bajoaren ritmo bat, o baterian zehoze, o akorde batzuk harrapatzizkiogu, eta somatzen dugu forma bat hartzen duela, eta orduan bapatean esaten dugu, hau badoa, eta gero emango izkiogu beste apaingarriak, beste detaileak, eta baina nik uste dut hortik doala beharrezkoa den hori. Erantzun egarra, Marcos, hain zaila ere, etxan galdera, Gustatu zait gauza bat, ez dakiz zeitz erabiliezu, baina hori zanetek ere estruktura zaintzen, edo estrukturak behatzen dituen talde bazata elementuak atera dira, baina esaten zenuenean zerbaitek gorputza ez duela, presentzia esan nahi duzu, presentzia hau da normalean kuerpo esaten denean gaztelenean ez bada horrelako presentzia soniko bat, edo gorputza diozu atalak bata bestearekin lotuta egotea eta alako osotasun badortza, edo biak. Biak ikuste ditut bastante beharrezko, eta nik uste bigarren diska hontan bietatik irabazi dugula, bai gehiago erreparatu diogula atalei nola lotzen dian zatiak, ze zati dauden soberan, ze zati faltadan, eta baita presentzia ez, gorputz horri, indar horri, nik uste biak behar direla. Eta aipatzen ari honen arira ere bai, interesgarria iruditzen zait, batzutan automatikoki pentsatzen dugu ez, lehenengo lan bat imaginatu 100 buelta ematen dizkiozu, adibide bat ematen, eta bigarrenari normalean 300 ez, edo, baino kasu batzuetan justo kontrako bideare izaten da. Batzutan 100 buelta ematen zaizkio lehenengo lan bati, edo bigarren bati, eta urrengoari gutxigo ez, talde batek ere ikasten du nun ekonomizatu behar duen. Aurkitu ezuek alako tartenen bat, edo oraindik ez? Esplikatu naiz ez da? Bai, horretu da.
nago ziur, aurkitu dugun edo ez, baina bai uste dut, lehenengo diskoan konturatu ginela gustatzen zaigula asko estudioan aldatzea dena, eta finikitatzea gauzakor. Orduan, uste dut ez dugula inbeste lan egin lehenago, muskalki jakinda. Osea, lehenengo filtroa izan da estudiora eramateko, ez? Eta hori agertatuko zen bigarren fase bat. Orduan uste dut hor bai, ez dugu inbeste jamurua dena finikitatzen, arreglo guztiak, bagenekilako estudioan ondela oso ondo inguratuta eta ingo genula hor. Eharra, hori kuriosoa da ezen estudioare izaten da, baini naiz, Goiuri. Ez nire antxietatea sortu dit, estudiora joateak dena bukatu gabe eta borobildu gabe dela. Zure aulkiek igual ere bai. Ja, aldatu behar dugu, burdi handiakaz, baina ez, justo izan marnuen, Goiuriren aipua... Aldatu behar dugu, dio, Gartxotek etxeko sofan lagunekin hiru trago hartuta gero etzan da balego bezala, hola... Ja, bai, arrazoia. Ipurdi handia daukat baita, igual gure kolaboratzaien artean ipurdi txikiena duen pertsonak. Baina, ez da, ipurdi handia gani daukat hori garbi dago, baina aukia diferente daukadala. Bai, bueno, lotuko dut, merezidet txartel hori bat, baina lotuko dut hemen muganekoek estudioan duten erosotasun berbera daukatenik bigarren kafeako lankide zinguratuta. Osea, horrek esan du gauzak finikitatu gabe etortzen zarela lanean. Total, bai. Eta bukatu gabe joan ere, bai. Eskerrik asko. Ez, baino orain serio jarrita, askotan izaten da sortzailearentzat edo musikariarentzat estudioa bada ez dakite saiestu nahi duen, ez nuke esango, baino bai, beldurra edo pixkat zera ematen duen egoera bat, eta kuriosoa nola esan dezun taldean denak zaudete eroso estudioko experimentazio horretan, ojo ez nago ez baian jartzen, baino diot hori horrela bada, biba mugan zen oso perfil berezia irutzen zait estudioan disfrutoia den norbait. Eta zuek eun izan da, lehen esan dugun bezala, prometan ez, baina ostra, kuriosa irutzen zait, ala da, zergatik da hori? Nik uste dut... Jolasa gustatzen zaizue? Bai. Nik uste dut, gustatzen zaigula, estudio hartzen dugu nik uste dut jolas moduan askotan, bai. Gero, evidentemente, ni grabatu behar deten momentuan, ez nago txeko sofan bezala botata grabat, ez. Baina, bai, ideiak datozenean, proposatzei zutenen gauza bat, bestea, aurretikan aldatu da bateriaren, hau, orduan agian zukera datu ezakezu, eta aldaketa guzti horiek, jolas guzti horren, nik uste denoi guztan zaizkigula aldaketatxe horiek, improvisazio horiek, nik uste ordu disfrutatzegula, ze Paulok esan du oso inguratu dago estudioan, hasieratik babestu gaituzte oso ondo, lagundu digute pila bat, eta eman diguten laguntza izan da, osea, de la leche. Orduan, nik uste goazela oso gustora estudiora zentzu hortan. Gero, urduri jartzen gara denok grabatzeko gara. Konzentrazioa ere behar izaten da, gauzak ondo egiteko. Hori da, baina bai. Jo, ederra. Entzuten nahi kantu hau, digo, igual honetkin lotuta, grabatu genuen, oza, sortua dago, bueno, hilabete lehenago edo, oza, ez genekaren saiatua, taldekideak entzun zuten, eta maketa guarrisimo bat, eta aurrera, eta orduan estudian ingen undana, estudian oikoizti izan, da, nik uste, oza, benetan, nik uste dala, beti gaude tekniko berdinakin hasieratik, orduan oso lasai gaude, hor bai da etxean bezala gotea. Ezagutzen dituelako ere zuen joera horiek ez, eta jolasarekiko zaletasun hori ere bai. Eta, bai, ez dakit, bai, bortzukot. E, 2022-tik 2023 okeraz banago urte bat besterik ez da pasa, matematikatan eskaxa nintzen, hori ere ez da ohikoa talde batean, bueno, batzuk ezagutzen ditut, baina normalean tartea handiagoa izaten da lan bat kaleratzetik bestera. Horren argibiderik eman nahi, ez justifikaziorik, esan nahi, batzutan izaten dira zikloak, zuzenekoak, batzutan jarioa izaten da handia delako, eta lehengoan batzuk kanpoan geratu ziren, gero ez da, nola izan da atentzioa deitu ditu. Nik uste zuzenean lotuta doala, disko bat bestearekin, delako bata bestearen resaka, bezala. Bale. Resaka ona, o hauek urrengo astean eukiko dutena inauterik eta gero? Badaukagu ja, Bai. Bai, zubadak zuzen bat lanadan prestatzea dena eta... Bai. Osea, guia gaude
Inauterin ondoren ajeak irauten digu zenbat? Asko. Vale. Asko. Gaur baino gehiago bintzat bai. Resaka ona edo ez dakite txarroitako bat. Bueno, lehenengo diskoa izan zen, gure lehenengo diskoa, claro. Eta gu nahiko gaztea hasi ginen, orduan ilusio askorekin eta aurre ideia askorekin igual gure ametsa zana edo dena betetzen. Bueno, betetzen edo gure ametsa beti izan da disko bat atea, kontzertuak jo, eta guzti hori kontrastatuta realitatearekin gure buruan genekana, datea gauza asko zobeak batzutan, bestatutan ez, eta eta bai sortu zitzaizkigun urdurtasun gehiago eta gauzak ez genituenak kontuan hartzen. Eta orduan, bigarren diskoak itziten du zuzenean, prozesu horri buruz ez. Ez honak gozatu ditugu eta bigarrenak ekonomizatu. Gero pixkat sakondu nahiko nukezen asko interesatzen zaidan gauza bada, askotan disko baten soinua baino gehiago partaidek atzean duten pentsatzeko modu hori, eta nabari da letretan horregatik ere identifikatu naiz badagoen igual adin arrakala bat, baina unibersalak dira aipatzen diren gauza asko, gero goiurik sakonduko ditu, baina galdetu nahi nuen, orain esan dezunaren arira, zertarako zaudeten, gainera hitzjoko batek baina zertarako zaudete bideo horretan, deskubritu dituzuen gauzetan, zertarako zaudete garaiz zuen ustez, eta zertarako berandu. Esplikatuko naiz. Espero zenituzten gauza batzuk, aipatu du Paulok, beste batzuk ez, onak eta txarrak, pentsatu nahi, egon direla alako ikasitako lekzio batzuk ez, bidean. Zeintzuk dira horietako batzuk, zer ikasi du taldeak. Zer ikasi du igual berandu, eta oraindik zertarako dago ikasteko garaiz zertarako. Berandu, ez dakit badagon zehose berandu ikasi duguna, ze azkenean bidea egiten ari gera oraindik, eta uste dut ikasten degula zehose baliagarria izango zaiguna, orduan ez da berandu. Zerbait baino beranduago, agian bai, baina nik uste ikasi ditugun gauza guztiak, ikasi ditugula gauza asko, hori Paulak aipatzen zuna ez, gure ametxe izan ziteken bat kontzertu bat ematea, diska grabatzea, ateratzea, ez dala imaginatzen genuen naren berdina. Eta nolakoa imaginatzen zenuten eta nolakoa da? Pelikuletan agertzen da, ez? Osea, dirurik ez agertzen inun, dena superpolita da, teatzen da superondo, batzuk aserratzen dira pixkatxo bat ola, baina teatzen duzu, exito bat da, jotze dituzu kontzertu batzuk hor futbol zelaietan, ez dakize, eta neski ez, baina bueno, erresa dirudi dena polita, ia dena polita, eta ez da hola, ez da dena polita, baina nik uste ikasi eguna dela, zalantzari gabe, polita den horrek merezi duela, dituen beste kontra batzuk. Horre erabiliko de gainera, horre erabiliko ez dakit gogatzen zaten, baina bere garaian Tabakaleran ere kontzertua jo zenuten, ezagutu ginen, ez dakit zenbat urte pasadian, baina Hiruzpalau bai, esango nuke? Zertan ezberdintzen da taldea? Ze justo trenean entorrela hortan pentsatu eta esan dut, hauek batuko aldut eta Tabakaleran jo zuten kontzertua. Ziur baietz, nola zineten hor? Gure lehenengo karrezketa. Bai, egia da. Oso urduri. Ja, gaur zaudete, Wembleyn jo izan bazen utezela, konfiantzaz lepo. Hala behar du, baina bai, zertan zeintzuk izan dira lekzio handienak. Eta berez dioten, nahiago nuke alderdi humanotik ari naiz, ez gitarran ikasi dut fa eskala. Hori oraindik ez. Urruti hori. Ez dakit existitzea. Jode, fa, eski fa... A ver, esan den nota bat eta eskala hitza, osea, jazta. Nik uste, nahiz eta igual dirudi kontrakoa ez, baina ez dagoela inbeste presa. Osea, bai gera oso urduriak, igual naiz bereziki, korrijo baino, eta beti dirudi... Epikoa izan da, Marcosek jarri duen azpegia. Bai, eta beti gabiltza hor presakin iten gauzak, presakin inaian gauzak, batzutan ezin dienak hain azkar egin, eta igual horretik eta ditugu bidizko bihurtetan, eta horrek sortzen dizu urduitasuna, eta ansiedade kristona, eta horrek zikintzen du nik uste batzutan ametsa. Orduan nire kasua mentzat, nik neuk.
Eta, bueno, letra guztiak dira, abesti bakoitza da horren inguruan, eta holako esaldiako da, pues, zitatzea batek bere gura nazkagarria da. Baina justo lehen konkretamente, bidea egiteko da, ikasiko duzu, ez dakit, da, batak bere buruari hitz egiten, hortaz, esaten, relaja, lasai, dakazu, bizta guztia horretik, diskoak egiteko hendik, espero dut, asko, eta ez dakit, hori izango nik uste lekzio honena orain arte. Deigarria egiten zaizen, banago gainera, maila pertsonalean alako blokeo batean ere bizitzan, eta oso deigarria egiten zait, nolan nik 36 urtekin, ez dakit, nere egin ditudan ondorio batzuk, zuk eta zuek, askoz, Lehenago jakin dituzen. Lehenago jakin izanak. Sortzen dit alako ilusio bat zuengatik nola ez, eta nire burua paretaren aurka jotzeko gogoa ere bai, baina benetan, ez dakit, pozgarria da hori entzutea, ez dakit talde gazte eta nahiko gorroto diot itzorri, eta askotan ere erabiltzen da desprestigiatzeko, baina ez dakit, nabari da talde heldu bat dela bezala, eta gauzak ez dakit argi dituzuela ikasitakoaren ondorioz ere, ingurura begiratuta ez da beti horrela izaten ez? Hori gero esan barra dago ere, 7 kantu diala eta 7 aldiz ikasi dugu berdina, eta gero berri ezin dugu fallo berdina, eta esan da, ez duzuna, baina gero guk euk ere, sinetxu beharko genukela igual. Bueno, baina jende asko praktikatik, ez nola, teoriatik praktikara gon jauzi horretan, behintzat teoria sendo ikasita ukitzea ez, laguntzen du praktikarako jauzi horretan, eta ez da beti pasatzen den zerbait. Nik uste ere bai, badakagula trukito bat ni azken aldian deskuritzenen naizela dela, pertsona diferenteak ez leku guztietan da, baina fijatu naiz, gure taldean, heldutasuna erakusten degula oso gauza diferenteetan, eta konstiente gerala norden heldua zertan, orduan, antolatzearekiko ez dakit olako ordutegiak, antolakuntza orokorrean, bakigu Ander bateria dela, kuadrikulau, eta ni bakit kontrakoa naizela, naizela desastre bat. Orduan, nik esan ezak edo zer gauza, baina gero Ander ringo diot kaso. Bakidalako hortan dela, Pablo beste zerbaitean, eneritz beste zerbaitean, eta nik uste hortan badakagula, zuk esan dezun heldutasun hori ez, oain ikan 20 gutxi urte ditugula, eta nik uste dela hori ez, pixka bat, bakoitza jartzen degula frentean behar den momentu horretan. Jo, hori ere suertea da, taldean, ez, ja bigarren gauza da esan dezuena, oso sintonian nabari taldeko, ez dakit dinamika hori ez, horrein ere Markosek esaten zuen, ala behar luke ez, beti bakoitzaren indarguneak edo bestenak identifikatu eta norberak ahulezia duenean bestengan ez dakit laguntza eskatu eta pixkat sinergia hori ez, eta ez dakit hori ere esago nuke, ez dela beti ematen haseke, bueno, biba zuek eta biba mugan. Ez dakat besteik esateko, zerbait entzun barko deu. Lehenengo kantu entzun barko deu, Gartxot. Zerbait entzun barko deu, han beste izketa eta... Zein izango da, joko duzuen lehena, bikote? Lore? Bagoaz poliki-poliki, gure sete akustikora bidean, zoazte, eta oraintxe entzungo dugu. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoen setean, mugan taldea eta Lore, nahi duzuenen. Erabakia dela minak endu ezinen du horren konplejua dena. Irla baten ertzia ikusten nauzunean ez galdetu
badira baina ez urrundu nigandi lore Ta bengo zulertuko dute, ta bengo zulertuko dute, ta bengo zulertuko dute, ezin dela izan, ta bengo zulertuko nuke, ta bengo zulertuko nuke, ta bengo zulertuko nuke, ezin dela izan, ta bengo zulertuko dute, ta bengo zulertuko dute, ta bengo zulertuko dute. Hortxe ba muganen lehena, badatoz poliki gure entrevista gune ontara bueltan, eta segituan entrevistarekin jarraitzeko moduan izango gara. Tira ba, lehenengo entzun dugu, eta segi gartxot ondari zaret. Ez, hemen nintzen betiko begirada tiroketa epiko honetan goiurirekin, ez dakit sarraskia egin nahi ote duen, edo nik jarraituko duen hemen. Sarraskia egingo du goiuri. Bai? Iesan hitzek asko ematen dute. Bai, horregatik, horregatik. Beraz, igual, sarraskiari harrera egin bar diogu. Eta horretarako gure jingle edo gure audio favoritoa entzungo dugu, Sarraskia. Batzutan lotako jartzet. Amets gaiztuak izate guzu. Ez, Kandido Urangak zerbait esatea zure belarrira lo garzo horretik. Ze gozoa da, nubadak izuzuk? Gozoa da? Hau txorrekin? Ez dakit, ja, bueno. Ego zer gauza, sango balu, batxuri zopa, oire... Bainak. Ego zer gauza, Kandido Urangan hau txen? Bereziki sarraskia gustate zait. Sango luke... Dilistek ekologikoak behar dute horrez. Orduan, karo. Nik sarraskia egiten dut, Kandidoren audio entzuteko, eta gero ya, letren inguruan dauzkadan zalantzak argitzeko. Eta bain, abesti hau entzuten ari nintzela lore, eta disko entzuten ari nintzenean, ikusten nun. Bueno, loreak, baina nora, eta gero beste abesti batean eskatu zenizkidan loreak, eta esaten nun, bala ber. Ze lore irudikatuko ote dute abesti hauek idazten ari direnean. Baina eske gero entzuten duzu diskoa gehiago eta zure krabelin horrek eta esatezu, krabelinak izango dira. Baina bueno, hainbeste aipu, lorei eta bueno, loreak direla, krabelinak dira, nik jakin nahi dut zein trahistorio daun loreekin. Ez dago. Edo ez konstientemente bintzat. Nik uste ditut bi teoria. Bat, politak diala, ez da beti diala... Loreak oso politak dira. Mentzionatzeko zerbait. Da hitza bera ere, nik uste oso politak. Eta bigarrena... Fonetikoki, bai. Fonetikoki, nik normalan niten dut, lehenengo kantua, gitarran, eta gero azten naiz, silabak botatzen, oea, eta izan behar da silaba. Osa, krabelin izango zen, aei, beharko nun, aei. Eta gero, ja, aparte, lorea politak diala, baina oea izan da hiru bokal, nik uste dela hori. Eta ondo sartzen dela ia beti. Gartxot pixkazu bezala, ez? Total, negoen, en plan, honik karneta inbarko diot, fonetikaren nerden klubekoa. Zuzendaria ni naiz, baina bota praktika egiteko dut. Bai, fonetika dena da, fonetika dena da. Bueno, loreak guztaz ezkit, ez? Jo que se, politak dira. Osea, gustatzen zait erantzuna eta zintzotasunare bai. Eta zintzotasuna eta sonikoki zentzua dauka. Sonikoki oso hitz fonetikoa da. Oso fonetikoa da. Horregatik abesti batean sartu sonikoki gartxot, tio. Sartu inbaduzu. Sonikoki. Bai, ingoet. Gero, kantuako etxean daka ez zer esan nahi ezberdina. Lore, osea, bueno, metafora edo, ez dakit. Metafora, bai. Bueno, osea, ez dala gero errepikatu nahi eta zerbait. Ez.
Vale, bai, bueno, gustatu zait erantzuna, baina historio bat baleo lorekin, pues igual pixka gehiago, así que igual. Hoi da, urrengo elkarrizketarako. Lore zaina naiz, hori ondo gozan, ez dakit. Ez dakit, zerbait, ez? Ez que lore zaina naiz. Osa, mazazpi urterekin amesten nuen lore zaina izaterekin, eta azkenean, bueno, bizitzak bueltak ematen ditu, eta azkenean ez, baina trenera sartu nintzen, eta topatu nuen han lore saltzaile bat, eta sortu ezakezu nahi dezun historia. Baina ez da fonetikoa. Vale. Eta Gartxotek urrengo lanean sartuko dut sonikoki bat. Sonikoki, Vale, urrengoa. Alde bereko etxai, besarkatu zaitut 9 alditan, betiko gera dadin zure eskuan nire bizkarrean. Zergatik 9? Erantzun, arrazi berdina da. Ojo izango dan, sarraskia suspenditzen du lehenengoa, Paulo. Lehenengo taldea, Helburua zen, esatea ideari, besarkatu zaitut asko, eta hola, gehatzen zu markatuan ere eskua. Bai. Eta sanon, besarkatuko zaitut aldi askotan, ez da sartzen, ez? Ai, 9, super ondo sartzen. Ai. Eta dira aldi asko, besarkatzeko norbait. Bai. Jo, ez du den hor... Gainera badauka zerbait, pixkat aipatu ez unaren ari ez da justo 10. 10 aldiz da, como, que pesau, ez? Baina 9 da, bai, badauka hor, bikoiti eta bakoiti zenbakiek, uste dezuna, baina... esan nahi gehiago daukate, ez da? Zenbat aldiz besarkatu zuen norbait? Osa, zenbat persona besarkatu dituzu zure bizitzan 9 aldiz. Zagoazki gutxi. No. Bederatzi aldiz jarraian edo... Hori da poesiaren interpretazio askeari utzi bartzaion espazio bat, esango du orain. Paulok, ze? Garbi. Ez dakat garbi. Jarraian ez dut uste, arraro izango zen. Egia esan bai. Zagoin bat oso luzea, ez? Hore, izaten da batzutan, barkatu, guazen pixkat esbarratzen ben. Batzutan zaude pertsonatekin, eta hoia, zaude pertsonatekin modu konkretu batean. Ze besarkadak emandakizkioke laguni jende askori, baina zaude pertsonatekin modu konkretu batean. Eta bi pertsonek nahi dute zerbait gertatzea, baina badago lako frenito bat. Hor, como, ez. Eta besarkada bat, eta beste bat, baina, biek nahi balen badute, zergatik dago frenito bat. Ba, daolako hor, beldur bat, edo jendea dabil, edo biek nahi dute... Biek nahi dute... Luna idia. A ber, zezu klasikoak zeraten, ez etxego saloia Netflixan txiliten. Ez, kontzertu baten ostean, beste talde bat ari da jotzen, jaso dituzu kableak, eta nonbait, eta beste, ez da egin norbait dago, eta la, eta besarkada diene, baina biak hola pixkat besteak nahikote du, pixkat adiskidetasun kariñoaren eta zerbait gehiagoren lan hortan, eta bat eta bestearen atzetik 9 besarkada eman, eta 10. filete. Nik garbi daukat hori, Nik ere imaginatzen dut. Baiet, oso garbi. Nik uste 9 besarkada emateko aukera bakarra, jarraian hori dala. Gartxot, urrengoan elkar besarkatzen zaretenean jun kontatzen mentalki. Zazpi, xerra ez zetela nahi. Behin iruman genituen eta pentsatzen ojo, cuidado. Gaur portuan egingo eteraldo. Lo ez. Eta azkena, eta uste dut honen erantzuna ez dela izango fonetika, da garaiz baino berandu, esaldiaren inguruan badatorrela ibilbediren berandu baina garaiz diskotik, prozesu hori jakin nahiko nuke, nola abestia entzutean, kontzeptu bat entzutean etortzen zaizun idazteko, edo nola izan den prozesu hori? Agia esango izut. Bueno, Ibilbediren oso fana naiz, lehenengo diskotik. Gaina, iruditzen zait, estilo aldetik edo, instrumentazio aldetik ere, biolinak dituzte, bai izan da beti referentzia moduko bat, beste talde askoren artean. Eta letrekiko ere, Ibai Osenak nola ezten duen, asko gustatzen zait. Eta baina lehenengo diskoa ditzen da berandu baina garaiz, ditzen da diska ez. Eta esaldi horrek hasieretik markatu ninduen bere garaian, eta orain kantu hau horrela zen alde bateri edaztean, hor dabil berandu da, baina betirako dabil denborarekin aurreratatzea. Eta behar nuela esaldi potente bat bukatzeko azken, estribia bukatzeko esaldi bat izan barzan, nola resumien, ez? Eta potente izan barzan, eta pentsatzen nuen, silabek ematen diate, zepena nahi zera Ibilbedi, ez? Erabiltzeko esaldi hori. Eta gero gatu nintzen, ustez, Merina Grisek erabilizula ere esaldi hori kanturen batean, esan nun, lizentzia ingoet. Berandu da baina garaiz. Badakate kantu bat. Eta esan nun, buelta emango diot, eta gero jartzen dugu Ibilbediren diskoan agertzen da, Ibilbediri keinua, eta eskertuta, ze kriston esaldia da, eta gure kasuakin euneko unean ematezun. Zeragarri. Machadok behin idatzi zuen oio siempre todavía,
eta horri zenbat buelta eman zaizkion, zenbat abestitan, euskeraz ere gaur beti da oraindik ere agertu izan da, beraz, bueno, ibiloidik sortu badu esaldi hau eta elikatuko baditu beste dozena bat kantu, izan bedi Osinaga gure Machado eta aurrera. Bai. Vale. Ez den alde batera, esaldia borobildu nezakien gehiago, baina. Despedido. Egia esan oso... Vale, bano, agur. Bueno, aprobatu aldute. Ke ba? Nega izituko dute lehenengo bi erantzun hoiekin. Osea, hirugarrenakin pixka salbatu dute, baina lehenengo bi erantzun hoiekin, ez errez, ez dauket, ja beti hiru galdera egiten ditut. Ja egin ditut. Ez broma, lasere, barkatu. Ez, baina, bueno, hemen goza bat egin dugu. Nago Juriren frustrazioak, ez dakizu ze abilezia eta ze buru buelta ematen dizkion pixkat hitzak mamitzari eta askotan taldekideek ikusi edo atzeman ez dituzten fenomeno realak atzematen ditu, baina gaur eskutsik dijoa etxera eta claro. Gero mango dizkizut bederatzi besarkada lasaitzeko irudia, como que bakarrik jaztetut kantuak fonetiko. Amargarreran entzaigeratu. Filete, barkatu, Pablo. Ez pena izango zala, bain, ez nahi eren iburura utzi, como que letrak bakustiak dira fonetiko kidatziak da zakatela inungo zentzurik. Ez da. Nik ere, esan beharra dakat, letrak idazten ez dituenaren ikuspuntutik, Pabloren idazteko moduarekin niri gertatzen dela askotan irakurtzetela eta esaten dut. Zer? Niri askotan gustatzen zait musika entzun eta letra entzun begiak itxi edo abesti bakoitzak alokete llebe eta hain irekia da nik uste dut letrak idazteko modua edo ematen diola aukera oso potente bat entzuleari bere historioa sortzeko eta bere, gartxotek esatu zuen ez, bere bizitzara aplikatzeko eta bakoitzak bere perlada pentsatzeko eta nik uste hori oso polita dela eta... Bai, eta hori izaten da askotan esplizituegia izatea baino, eraginkorragoa da gehienetan esango nuke sugerentea izatea edo zen hor, ezkan norberak bere maila pertsonalera ematen duenean mezua are potenteagoa da eta... indartsuagoa. A ber, berez gaindituta zen sarraskia galipota hitza erabiltzagatik abesti baten. Galipota erabiltzen bali baizu, ja zoragarria da, eta erabildu dute, barazki bat galerari abestian. Hori Jose Mario Nonuek idatzi zuen, klasekidea da, eta irakurritun bere poema batzuk, eta eskatu nion hori, eta grabat nahi esplikatu zian, ja bai esan aztu zaitu, uste dela karretera... Galipota, bai. Bai. Bere poema horren inguruan dujoa. Alkitran delako hori, gauza beltz bat, ez karretera ditu. Bikea, baita dizaio, ez? Fuerte usaitzen zea, bai. Ez? Pixka fuerte usaitzen. Flipatu estudioan bukatu kanta entzun tal, eta derrepente uste tanderrek edo galdu zen da. Eta galipota zer da. Eta gau ja kriston koña hitz horrekin. Ya está, horregatik, ja galipota erabiltzagatik ja bakarri ja gaindituta. Ondo. Boskoma birekin. Gezurrak poemak da bat Aurkiraian naztu ditut ametxak hauetan Bueno, pixkat voltatuko naiz ur sakonagoetara, bigarren abestia entzun baino lehenago, baina abiadura aipatu dezu leheno, Pablo, eta hemen baneukan apuntatuta galdera bat, zer sentitzen da, hilabeteko entzuleko purua zein den ikustera sartzen zareten bakoitzen. Horren atzen zergatik, ez dute zuei egiten dizuen galdera bada, baino denoi aplika Keep calm and bigarren kafea. Benetan zerke eraman gaitu kanpoko hori hainbeste neurtzea, nola bizi dezu hori eta alde bezala eta maila individualan. Gauza real bada, presio hori, zuk esan dezuleno autopresioa sartzen maixua zehala, nik ere bai, baina badago ere bestalde bat, eta kanpo alde horren eragin, eta sartzen gara ikustea, 60 edo 62 bidere. Horren atzean zer dago, zer egin dezakegu hori aldatu? Nola bizi du taldea? Momentu hortan erruakin, sartzen zate bakizu ez da zela sartu behar, da... Bai, nahi zait batera gustatzen, egia esan Spotify for Artists, aplikazio urdin puta hori, baino, bueno, beti hor mobilan dagazu igual, perfilean edo aldaketak egiteko, baina azkenean sartzen zea batzutan. Sartzen zea eta gero bakizu zaizula bereziki importa, osea, gu nahiko
nahiko argi daukagu, teorian nahiko argi daukagu ez egule inporta, eta esan ez ditugu kantuak iten ez dantzatzeko gehiago, ez kantuak ditugu ateatzen dian moduan, eta hoi da jolas guztia. Osea, gero ondorengo guztia da, ber, que pasa, ez, edo. Baina azkenean, pues, supongo, inertziak edo eramaten zaitu, edo, igual, beldurrak edo, nahi beldur handiena beti da, a ber, ja, igual derrepente, egun batetik bestea, mundu guztiak dirudien hemen gala Rolling Stones, baina beldurra, pues, kontzertu bukatzea, ez, edo, ostra, pues, diskoenek ja entzule gutxi ditut, ja ez gaitu inordetzen jotzeko, edo, eta esan ez da, osea, hori da kezka, ez, igual. Antztura, ez, igual. Bai, nik uste horrenatzean hori da, hola. Ez dut uste inorrek iten duenik, osea, supongo, ez, talde txiki ez zait gustatzen ari ez erabiltzea, baina, bueno, talde txikietan edo talde hasi berriagoetan. Entiendo gero igual, ja pasatzen da zunean, ja beste marrara, igual jaitezula egoagatik, ez, handiek, baina. Gure kasua mentzat hori, zait gustatzen bateria hori, eta, baina batzutan sartzen zea, eta bai sartzen dioz autopresio bat buruari, ez du nahi inungo zenturik. Eta ez dena oso sanoa, ez? Ez, nik uste gaina hasieran ez dela, bueno, pues, kuriosidadea ez. Ateatzen duzu abesti bat, diska bat edo dena delakoa, eta aplikazioa egazio eta eskubritzen duzu ematen ditun datu guztiak. Eta esaten duzu, buah, ke guai. Gaina, pues, ni naizela, pues, guztitu zenbaki batzuk esaten zerbait, eta digo, buah, ikusiko eta berz esaten duen. Eta hasieran hasten zea kuriosidadez, hartzen duzu ohitura hori kuriosidadez behiratzeko, eta kuriosidade pixkanaka Pablo aipatzen zuen beldurra bihurtzen doa, ez? Bertigo hori, abertze gertatzen da zenbaki hauekin. Ni saiatzen naiz, behiratzen dute bakoitzan konstiente izaten Spotify ez dela guztiz erreala eta ez ditugula Madrilen Donostin baino entzule gehiago. Esaten duen bezala. Eta Guatemalan 18 entzule eta herrialde guztietan. Me centro en eso eta esaten, bueno, hau ez da erreala, ez zaigu importa eta jazta. Osea, pues kuriosidadea eta batzutan pues ikusten duzu eta esaten duzu, ala, babira ze ondo. Baina nik uste pasatzen zeanean, ez, ohitura bezala hartzen dezunean hori begiratzea eta orduan ja hasten da pixka bat pixatzen. Erreala, barkatu. Ez, esan barron, erreala bai da, igande honetan kontzertu bat baduzuela, Legorretako antzokian, eta hori dela azkenean iaia guztieri zentzua ematen diona, ez? Ez zure eragizko harreman hori dagoela azkenean zenbaki guztien gainean, ez? Bai, da. Eta, oza, bai, gainera uste, dolako gauzekin badakagula, desentitzen egiten dugu hortaz, igual, bat ezakitzen bat entzule, guau, eta pozik jatzen bi segunduz, ez? Baina gero uste, bai, iten dugula ondo lan elkarrekin zentu horretan, bai, olako aplikazioetan, bai, topetan, bai, olako asuntotan, bastante ondo plantatzen dugula talde bezala, direla azkenean igual propagandari begira, ez? Edo promoribus, ondo datorkio egotea ezakitze topetan edo ezakitze asuntoan? Ba, bale, gero zeo zer eraginkorra izango da hori zure proiekturako? Ez dakit, inbeste, ez? Aizue, galdera asko geratu zaizkigu hemen airean, baina guardiko 12 bueltan ditugu eta agurtu bartzaituztegu. Mugan entzuten jarraitu nahi duenak igande honetan badu itzordua, esan ezinekin batera Legorretako antzokian, eta esan da bezala Spotify ere entzuteko aukera baduzu, entrevista ere zintzilikatu eta lasai entzuteko aukera izango duzu, baina orain agurtu behar ditugu, Marcos Pablo benetan bioi mila esker, eta hurrengo batera arte. Plazer bat, mila esker. Bagoaz aurrera eta agurtzeko ordua iritsi zaigun honetan, bihar ikusiko dugu elkar entzuleok, baina oraintxe utziko zaituztegu, Mugan taldearen bigarren kantua entzuten, eta horren ostean agurra egin barko diogu entzuleari, beraz, ez digute esan hori barkatu, baina zein izango da, joko duzen bigarren kantua hori bai galdetuko dizuet. Diskoari izen ematen diona, aurrera ez den alde batera. Aurrera ez den alde baterarekin agurtuko ditugu Mugantarrak, esan da bezala, eta gu bihar hementsi izango gara, goizeko 10 eta 5 aje gutxiagorekin, espero dugu. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan Mugan eta aurrera ezten alde batera nahi duzuenean eta eskerrik asko bikote. Urakura bezala dena bustitzean, mapatean agertzen zara goizaldean.
Urakura bezala dena bustitzean, papatean agertzen zara gaualdean, eta denean argi duzula aurkitzen gara, baina berandu da, baina betirako da idatziko duguna. Bertan banintz bezala egin dezagun dena, eta dena helduko da. Garaiz baina berandu da. Berandu da, baina betirako da idatziko duguna. Bertan banintz bezala egin dezagun dena, eta dena helduko da. Garaiz baina berandu da, pauso bat, eta albora, eta begira zein hurbil nauzun erreaka hontan. Banoa, bakabaz errekantako gerraitu, garaiz baina berandu da. Keep calm and bigarren kafea.